Mila bederatziehun eta hogeitik aurrera, agertu zen problema ekonomikoak da problema sozialak. Da Afrikako guda. 1911tik 1927 Marokoko edo Rifeko gerra eman zen. Bertako tribuek eta Rifeko Errepublika independenteak Espainia eta Frantziako imperio kolonialei aurre egin zieten. Espainiako errege zen Alfontso Hamahirugarrenak urtez urte soldaduak bidali zituen eta bajak izugarriak izan ziren. Milakak gizonak hil ziren. Da, egon zian manifestazioak Espainia guztian da, Eibarren bai. Gerrako porrotek eta haren kontrako protestek giroa berotu zuten, eta 1923ko irailean, estatu kolpe militar bat egin zuen Miguel Primo de Riverak, erregaren laguntzaz eta bere oniritziarekin. Diktadura hau trantsizio aldi bat bezala ulertu zen, ordura arte egon ziren arazo politiko eta soziala konpontzeko parentesi bat bezala. Monarkizia zelan gizki beran politikan, botatzean izan, da jente mordoa, gero eta geixo, republikanoak gero eta geixo hau, da sozialistak eta ezkerrak gehitzen joatzean urtietan. Primo de Rivera, falangearen fundatzailearen aita zen diktadore blando esaten zioten. Diktadorea. Da, etorri zen, Primo Riveri, niri dakak bakia, niri dakak lana. Da, efectivamente, lana emon zeuan, diru pasioa zeuan, haziendan, Espainian, estatuan. Dekizetan, pantanuak eta bidiak, carteras nacionales, mordo bat, da lana emon zan. Bizkat, jaikutze bat eukizeban Espainiak, ekonomikamente. Eskolan, zaita gendun, dotrina ikaste gendun, lehetzen ginen, eskribitzen ebai, gramatik ez da izan bat ikasiko gendun, zerbait. Inspektoreak etortze ziren, esaminak itxezien, ayuntamentuko ebai, eta ja 24 ja bastante fuerte. Ondarro etorri zen Primo de Rivera. Bai? Bai, da urten gendun, Arrigorri Ondarroan, urten gendun danok eskolako hilaran araixo, saludatzeko. Bai, errentira etortzen bai, on batian, nigo batzen naiz. Zer bat inauguratzea, ez da ez. Urteak pasata, Primo de Rivera babestu zuten asko, haren kontra jarri ziren. 1929ko munduko krisiaren ondorioz, aurreko urteetan sortutako lanak bera egin zuen, eta langabezia asko handitu zen. Azkenean, Primo de Riverak dimititu egin zuen, eta diktablanda izenez ezagutzen den 2 urteko epealdi bat egon zen Espainian, Berenguer generalaren eskutik. Eta eskolako atek zien hola. Eta ipintzen zon, letra hondekin ipintzen zeon, Miguel Primo de Rivera, Marqués de Estella. Eta goizu baten jo ginen eskola, eta gauen kontrarioan batzuk kuadrilla bat ibilizan, eta galipota esaten zikon, brea. Ure balden batekin hartu eta nola azaldu zen. Año 29. Da 1929an, Primo Rivera bialdu zen kalera erregiak. Zegaitik, diruak gaztu zianean lanik bari gelditzu inazen. Patron asko gintzuten ezen digan ofizinean, etorriko aldoko republika bat ero beste zeo zer, hau bote inbiaok, monarkio bote inbiaok. Primo Riverati, utzi zuenean, republika etorri binolen Berenguer, general Berenguer, jefe de gobierno izan zen. Berengerren diktablandak, monarkia berrezartzeko helburua izan arren, gizartearen parte handi batek ez zuen monarkiarik nahi, eta monarkiko askok ez zuten diktadurarekin lotuta jarraitu nahi. Ondorioz, 1931ko martxoan, hauteskundeak deitu zituen gobernuak. Errepublikanoek irabazi zituzten bozkaketak, eta egun berean, Alfontso Hamahirugarrena erregeak Frantziara ihes egin zuen eta handik Erromara. 1941ean hil zen.